Enbido. Baina, ke Erasmus esan duzu? Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiolik ez dibizen trukeen gatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com webgunean. Vamos a tocar una jota, bueno, no es una típica jota, pero sí que es una jota, se llama La Pilindros, seguramente también la mayoría la habéis escuchado porque la pamplonesa, que la bailan los gigantes, la pamplonesa toca a menudo y los gigantes dicen por aquí que la bailan también. Venga, pues alguien se anima. Thank you.
Bueno, en vistas de que esto está animándose ya bastante, vamos a tocar otra y espero que no nos defraudéis, por lo menos cantando y tocando las palmas como en la anterior. Se llama El barril de cerveza, es una polca. Seguidamente vamos a interpretar otra jota, también seguramente la conoceréis. Se llama La Dominguera, de Cervantes. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriterioak erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta buruko ez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, ke Erasmus esan duzu? Ni naiz Erasmusean doana.
Osatu joven infograma. Komisiorik ez, dibizen trukeengatik erosketak joven intzartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako joven inetxe bizitza kontua. Informazio guztia. Esperamos vuestro apoyo. ¿Quién ha cambiado esto? ¿Quién ha cambiado esto? ¿Dónde está? Thank you.
abrazo. Bueno, ya nos estamos acercando al final del concierto. Todavía quedan un par de piezas. La próxima se titula Aigarongo, del Conde Torremuzzi. Es un popurrí de distintas danzas y bailes del País Vasco. Entonces, bueno, espero que os guste. Es muy entretenida, un poco larga. Gracias. Gorritxo sistemas de deskansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriterioak erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansoaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu joven infograma! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak joven intzartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako joven inetxe bizitza kontua. Informazio guztia...
baina Erasmus esan duzu? Ni naiz Erasmusean doana. Osatu joven infograma! Komisiorik ez dibizen trukeen gatik erosketak joven intzartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantai ez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninastalos30.com webgunean.